Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri berriz ere herriz herrira. Gaurkoan Zubirira etorri gara, Esteribar Bailarako hiriburua eta Donejakue bidea egiten duten erromesentzako pasaleku famatua. 500 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zenolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Zubiri ezagutzen. Kaixo, egunon? Egunon. Aritzen bila nabil. Bari naiz. Zara? Kaixo, Pablo Guillen, Xaloa Telebistakoa. Opa, egunon. Zer moduz, Aritz? Osongi. Bai, kontatu pixka batean nora ekarri gaituzun, ezta? Zubirin gaude, hemen ikuste dut arategi bat, taberna bat, kontatu pixka batean gauden zehazki. Enbutio sarrietara iritsi zarete, Aha. eta diozun moduan, hemen dugu Bar Valentin, Bai. nire aitonen izenean, gure arategi denda ultramarinos txikia, Bai. eta hemen Estebeten fabrika. Bermudetako triangulua daukazue hemen, ezta? Esteribarreko edo Bai. Zubiriko trianguloa. Hori da. Eta zera, zuk hemen lan egiten duzu, familiaren negozioan, ez da, Aritz? Bai. Ze belaunaldiko kide zara zu? Laugarren belaunaldiko kidea nahi. Osea, que historia desente dauka hori da. zuen negozioak, ezta? Bai. Zubirikoa zara, zu betidanik, suposatzen Bai. dut, eta orain familiaren negozioan aritzen zara, ezta? Bai, hori da. Ba, Aritz, Landalan. iruditzen bazaizu, hemendikan eseriko gara, zuk esaten duzun tokian, eta Bai, iguazen hemen galderatxo batzuk egingo izkizut, ezta? Bai, osongi. Perfecto. Bueno, Aritz, hemen lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan diazu, Arrieta familiako laugarren belaunaldia zarela zu, ezta? Eta, ikuste duanez, Arrieta familiak taberna bat, haragidenda bat eta Estebete fabrika bat dauka, ezta? Zu laugarren belaunaldia izan da, horrek esan nahi du historia duela, ezta? Negozionek kontatu pixka bat, nola hasi zen, noiz? Bai, 100 urteko historia, egia esateko. Ba, nire gurasoen, nire aitaren aitona hasi zen denda txiki batean, ultramarinos denda batean, herriko denda batean. Ez zen haragidenda hasierakoa. Ez zen haragidenda, ez. Haragidenda egin zuten nire aitona amonek. Orain dagoen lekuan, zeren lehenago zegoen beste etxe batean, hemengo etxe ondo batean. Eta nire aitona amonek egin zuten haragi denda txikia, denda hori, ultramarinos hori mantenduta, baino ere haragia sartzen, bai? Eta ondoko taberna batekin. Valentin taberna, ezta? Bai, Valentin taberna, Valentin nire aitona da. Bai. Eta Estebete fabrika noiz egin zen, Aritz? Ba, Estebete fabrika nire aita hasi zen. Amonaren errezetekin, lehen saltzen genituen gure dendan, Estebeteak, baina nire aitak ikusi zuen oso gozoak zirela, asko zaintzen da kalitatea, eta jendeak oso gustora erosten zituen, eta nire aitak ikusi zuen aukera edo sartzeko pixka bat urrunerago iristeko, ez? Adibidez, Iruñeko beste arategi batzuetara, lehenengo, gero ere, zenbait supermerkatu batzuetan sartu ginen gure Estebeteekin. Beraz, hasi eginda asko, ez da? Bai, hasi da, baina hori urteetan zehar eta horretan gabiltza, beti pausoz pauso eta gutxinaka saiatzen pixka bat gehiago hazten, bai. Baina beti gure kalitatea eta amoraren errezetak hori mantentzen, ez da? Hori da, bai. Eta familiako kide guztiak zaudete hemen lan egiten, tabernaren, haragidendaren eta fabrikaren artean, edo? Ez, hirugarren belaunaldian nire aita eta nire izeba Rosario daude.
eta laugarrenera pasatuko gara Inigo eta biok. Zuk betidanik daramazu hemen lan egiten aritz edo? Ba ez, bueno, betidanik bai, 14 urte nituelarik... Modu batean edo bestean laguntzen edo... Bai, hori da, oporrak hartzen dituen bakoitzean, aitari laguntzen hasi nintzen, horrela postu guztietatik pasatu izan naiz, 18 urterekin atera nuen gidatzeko karneta, ja banaketak egiten eta bueno, ni beste ikasketa batzuk egin dituen, kirola gustatzen zait eta mundu horretatik nator, baina duela 11 urte, amatxo pixka bat gaixotu zen eta familian laguntzeko sartu nintzen ja sakonago eta ja geratu nintzen apostu egin nuen familiaren enpresarengatik. Eta gustora? Bai, oso gustora, bai. Ba, bueno, orain, azaldu diguzula pixka bat zuen familia negozioaren historia eta aritz, galdetu nahi dizut, esan bezala, herri programaren aurtengo gaia da, pandemiak herrietan, kasu honetan Zubirin zenolako eragina izan duen, ezta? Perspektiba ezberdinetatik egiten ditugu galdetegi hauek eta zuen kasuan ostalaritza sektorean eta komertzio sektorean egonda. Horietako bakoitzean, fabrikan ere, zenolako eragina izan du pandemiak aritz? Bueno, STBT fabrikaren ikuspuntutik begiratuta, izan ditugu fase desberdinak. Martxoa hasi eta denak itxi egintu zenean, izan genuen inoiz baino lan gehiago. Bai, noski, prestatzen STBTak denda eta supermerkatu hauetara eramateko, izan genuen kriston lana. Jendea ezin zen etxetik atera, bakarrik erosketak egiteko baizik. Dendan ere nabaritu genuen hurbilerako jendea etorri zela gehiago, herriko asko, igual lehenago joaten zirenak Iruñara edo beste supermerkatu batzuetara, gelditzen ziren gertuago zuten dendan. Orduan, dendak ere lan egin zuen ongi. Eta gero, taberna ondoan izan da, hori bai, itxita izan dugula denbora asko. Oso taberna txikia da, eta naiz eta batzutan aforoekin ireki ahal izan genuen, askotan ez dugu ireki aforoen kontuengatik. Zelako rentablea igual, ez da? Ez rentable eta segurua. Zeren azkenean, hona etortzen da betidako jendea eta 7 lagun sartu genezake. Nola sartzen genuen batzuk, beste batzuei ezin zutela sartu esan, eta mantendu genuen itxita. Normalean taberna urte osoan zehar dago irekita edo erromes sasoian bakarrik irekitzen duzu? Ez, urte osoan mantentzen dugu irekita. Bai, lana ezberdina dela urteko momentu ezberdinetan, urtean zehar, neguan eta herriko jendea, langile asko datoz, gero ere uda edo erromes denboraldian jarraitze dute etortzen, baino etortzen dira erromes asko. Pasaden uda adibidez nolakoa izan zen, erromesak eta kanpoko bisitariak izan zenituzten, tabernaren kasuan edo lasaiago normalan baino lasaiago gontzen? Ez, uda izan zen nahiko normala. Ireki zuten eskua eta jendea bat zegoen ateratzeko gogoekin eta izan zen nahiko urte normala, udan, bai. Berreskuderatu genuen pixka bat, normaltasuna eta... Normalean bai tabernan bai dendan ze leku guztietako bezeroak izango dituzu, ez da? Erromesen pasalekua izan da, Zubirik? Bai, baina dendan gertatzen zaigu ere Iruñako jende asko etortzen dela edo Nafarroaldeko jende asko etortzen dela, gure haragiak badu igual kalitate fama eta jendea etortzen da pixka bat bilatzera hemen aurkitu daitezkeen gauza espezial bila, bai, datoz. Hori lortu egin duzu, ez da? Bai, hori da, bai. Eta, galdetu nahi zuen, tabernaren kasuan edo, adibidez, laguntzari jaso alduzu, ez dakit Nafar gobernuaren partetik edo? Ba, ez dugu laguntzarik eskatu, ez dugu eskatu, zeren esan duzun moduan, baditugu enpresan hiru arlo ezberdin. Claro, guztiak, barkatu, Karnika Sarrietaren parte dira, ez? Bai, taberna aragien da, bai, STBT. Bai, Embutio Sarrieta marka, Karnika Sarrieta da enpresa, bai.
Eta hori, pues, batean igual izan dugunez lan gehiago, pues, aprobetxatu dugu tabernan lan egiten zuten lagunak pues, bertara bidaltzeko. Konpentsatu egin da. Konpentsatu egin dugu eta jendea ingaizki dagoenez, pues, nahiago izan dugu gu laguntzarik ez eskatzea. Eta, bueno, galdetu nahi nizun ere, Aritz, esan duzu, erromesak eta pandemia dela eta itxiera perimetrala dela eta ez direla inbeste etorri, ez da? Pasa denuna, uda nahiko ona izan zen, espero ezagun uda ere ona izatea. Galdetu nahi dizugana da, herri askotan esaten dute, itxiera perimetralaren ondorioz, Nafarroako jendea gehiago hasi dela herrietara joaten, Nafarroa bisitatzen, Zubirin nabaritu egin duzuen normalean baino jende nafar gehiago egon dela? Pila bat, bai, pila bat. Hemen lurteak egon direnean, Iruñako jendea igo da, bueno, elurteak edo berdin zaite, edozein asteburutan hemen egon dira autoen karabanak egunero, bai, herritik ateratzeko egin bar genuen kola, bai, kriston jendetza etorri da, gainera, ona eske badira aukera asko, ez? Hemen digoitik, pues, Eugi aldera, Kintorreala, eremua ere, Nafar basoaken barruan, ari diren pixka bat egiten pues, turismo arloan pues, ere jende asko etorri da txirrindulekin, edo Erro aldera, bueno, jende asko etorri da mendira. Eskertzeko, eta uste duzu orain nolabait hori inflexio puntua izan dela eta Nafarroako jendeak hau ezagututa ona etortzen jarraituko duela? Ba, nik suposatzen dut baietz. Bueno, jendeak ere badu kanpora ateratzeko gogo handiak. Baina, bueno, nik uste jendeak ezagutu dituela etxeko zenbait leku oso interesgarriak. Jakindu ez dela igual oso urrun joan behar, ez da, leku politak eta ikaragarriak ikusteko eta Nafarroan dauzkagu. Hori da, bai. Eta, bueno, ja, bukatzen joateko, Aritz, galdetu nahi dizut, Zubiritik ibiltzen ikusi ditut erromes desente, ez da? Hori suposatzen dut seinale ona dela, ez da? Horren arira galdetu nahi dizute, uda honetarako zuek ere, bueno, ostalaritzan eta komertzioan lan eginda, zenolako aurre ikuspen egiten duzuen? Ba, nik uste txertaketarekin aurreratzen ari garena eta udazteko egongo garen puntuan nik uste izango dela urte potentea, nik uste. Jendea ateratzeko gogoekin dago eta nik uste izango dela potentea. Erromesen kontuarekin, ematen dit pixka bat beldurra, pues aterpetxetan dituzten baldintzekin, ez? Azkenean egiten dute lo batera zenbait ez ezagun gela berdinean. Orduan ez dakit jendeak horrekin beldurra izango duen ala ez. Hori da pixka bat nire zalantza, baina nik uste izango dela turismo aldean, izango dela urte oso potentea. Jadanik nabaritu egiten da, ez da? Herrian zehar esan bezala, ia guztiak erromesak dira ikusitakoak. Alarma bukatu zenetik ari da gutxinaka ikusten jendea ari dela mugitzen. Ba, espero ezagun Aritz horrelako izatea eta karnika sarri eta osatzen duten enpresa guztietan edo, bai tabernan, bai aragiendan, bai fabrikan, lan asko edukitzea. Ba, mi esker. Bai, mila esker Aritz gurekin batzeagatik eta zure familiaren negozioa erakusteagatik. Bai, zorte hon eta ondo izan, Aritz. Bale, zuei beti. Kaixo, egunon? Kaixo, egunon. Asier zarazu? Asier naiz, bai. Pablo Guillen, Xaloa telebistakoa. Plazer bat, Asier. Bueno, kontatu pixkat, hemen geratu gara zurekin, baina kontatu ea nora ekarri gaituzun, ezta? Bai, bueno, hau turismoko bulegoa da, bertako Esteribarko turismo bulegoa. Bai. Eta bertan, bueno, orain hasi berria dakagu denboraldia, sasoia.
ireki berrian, nerea izango duzute barrun edozein informazioa barko bazenu dut. Zuk hemen lan egin duzu ere, ezta? Bai, aurreko udaran lan egin nun, Aha. berez Iruñakoa naiz, baina bueno, aurreko udaran lan egin da, bueno, bertako Joan etorri, ezta? erakargarri bai turistikoak ezagutu nitun, Aha. eta maitemenduta galdu nintzen baiarekin. Eta orain Nafar Basoak elkarteko teknikari, bezala lan egiten duzu, ezta? Nafar Basoak bada enpresa turistikoen elkartea, bertako Esteribarko enpresa Beraz, turistikoa. naiz eta Iruñakoa izan da, turismoan lan eginda ondo ezagutuko duzu Zubiri eta Esteribar, ezta? Hori da, aurreko urtean aukera izan nun Ibarra Esteribar ezagutzeko eta oso pozik. Maitemindu zeinen, esan bezala, ezta? hori da, bai. Bueno, hau ezagututa, hasi, iruditzen zaizu bueltatxo bat ematera bagoaz, eta noski. erakusten diazu pixka bat. Noski, erakutsiko dizut herria, Hori da. bai. Bueno, distantzia mantenduta nahi baduzu musukoak kentzea hemen aire librean, iruditzen zaizu, bai? ongi. Bueno, Asier, orain ja paseotxo ematen ari garela, esan dizugun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak zenolako eragina izan duen herrietan, ezta? Kasu honetan Zubirin eta Esteribarko Ibarrean. Bai. Zuri galdera hau turismo arlotik egingo dizut, zenolako eragina izan du pandemiak Zubiriren eta Esteribarko Ibarraren turismoan? Oso handia izan da. Azkenan Ibarra ohituta dago erromesak izaten, Bai. ez? Eta aurreko urtean, zeuden baldintza batzuk ez zituenak aukera ematen erromesak eta gehien bat kanpotar erromesak ona etortzeko, ez? Mundu guztiko erromesak etorriko dira, Hori, ezta? Ez bai, bakarrik Espainia mailan edo... Bai, gaina badauzkagu hemen adibide batzuk, bai Belgikako, Suafrikako erromes batzuk etorri zirela, eta bertan baiara bizi direna gaur egun. Bai, Bai. Osea, duela urte asko etorri ziren edo, eta hemen zu bezala maitemindu ziren, ezta? Bai. Zerbait berezia izango du honek, beraz. Noski. Bai. Bai, eta urte normal batean gutxi gora bera, bataz besteko 60.000 erromes pasatzen dira mendikan, eta aurreko urtean ez dut uste ez da 10.000 pasako zirenik, ez? Horregatik daude hainbeste ostatu, ezta? Hori da. Ostatu batzuk itxi behar izan dute, azkenan... Definitiboki itxi edo... Bai, erromesen faltagatikan, eta horregatik, Nafar Basoak elkarteak alegin guztiak egiten ari da, turismo jasangarri bat landu ahal izateko, eta turismo hori urte osoan zehar izateko baiaran, ez? Azkenean hori, Zubirik eta Baiarak dakan turismoa orokorrean betidanik izan den labait sasoiko turismoa, ez da? Bai, ez urte osoan zeharrekoa. Udarako turismoa, bai. Eta, esan berri dazu, zu gainera Nafar Basoak elkarteko teknikari izan da, azaldu pixka bat, zer den, nola eta zergatik sortu zen elkarte hori, Asier? Bai, esan dakoa, azkenan elkarteak pizkat haratago eraman nahizun turismo arloa, eta jasangarria izan zezan, urte guztian zehar bisitariak izatea baiaran, ez? Horregatik, eremua sortu zen, eremua bada, txirrindula eta trail runnekin ibiltzeko ibilbide desberdin batzuk. Eta, aintzinako ibilbide batzuk berreskuratu ditugu, gaur egun txirrindula edo trail running erabiliz, probestu ahal izateko. Duela zenbat sortu zenuten eremua? Bi urte gutxi gora bera. 2018an edo... Hori da. Gaur egun dauzkagu 12 ibilbide, eta hemendikan gutxira beste 7 ibilbide berri irekiko dituzugu Baiararen hegoaldean. Eta jende asko, harrera 2018an sortu zen, momentuz harrera, pandemiak enduta edo hasieran eta harrera ona izan zuen, eta... Bai, oso harrera ona, gaina ibilbide horiek kokatuta dagoen tokia, toki privilegiatu bada, ez? Zein da tokia, ba? Kintuako basoa dugu, eta urte osoan zehar erabili dezakegun ibilbideak dira. Baude olako beste toki batzuk, beste gune batzuk, baino beroa dela eta ezin dira igual abuztu partean ibilbide horiek erabili. Hiltzen zara bertara basoaz, ez da? Pagadi zoragarri batean daude ibilbide horiek, orduan abuztuan lasai asko ibili zaitezke txirrindulakin. Eta esan behar nizun, hemen historikoki tradizioa dago txirrindulakin ibiltzekoa eta edo zuek sortu duzuen zerbait izan da hori? Behar bat zegoen edo zuek esan duzu hemen jartzen dizuegu hau, etorri? Zeuden, berez errepidean, beti errepideko txirrindula asko mugitu izan da Esteribarren barne,
baina zeuden baitaren mendiko txirrindulakin bertako jendea erabili nahizuna, ez? Eta horregatik, eta aukera bilatuta, udaletxeekin elkarlanean, olako lana aurrera teatzea pentsatu genuen, eta oso pozik jasotzen ari duen harreragatik, ez? Eta lehen bulegoan ikusi dut hasier, ikusleok jakin dezaten, azkenean igual norbaitek esaten du, baina egongo da niretzako aproposaren bidea, gogorregiak izango dira, mota guztietako bideak dauzkazuela ikusi dut, ezta? Sailkatuta gainera, azaldu pixka horri buruz. Zailtasuna edo beharraren arabera, bide desberdina dazkagu, guztiak esango genuke nahiko erraza diela, batzutan badauzkagu baitare, teknikoagoak diren zati batzuk, baina ez oso arriskutsuak, eta beti saiestu dezakegu zati teknikoagoak diren ibilbide horiek, ez? Eta zera, jasangarritasunari buruz ari zinen lehen, baina esan diazunez ez da bakarrik jasangarritasun ekologikoa, ezta? Zuek duzuen helburua nolabait da, baiaran bizi ahal izatea, hemengo bizitza bat sortzea, baina ez bakarrik sasoian zehar, baizik eta urte osoan zehar, ezta? Hori da, azkenan gu jasangarritasun irizpidea daukagu, baina ingurunarekiko, gizartearekiko, azkenan bizitariek bertako bizilagunekin bizi bardia eta ekonomikoki azkenan sortu nahi duguna da elkarteak landu nahi duna da bertako ekonomia sustatu, ez? Eta beraien artean, kide diren enpresen artean, dirua mugitu, azken finean, bertan eta gazteia bertan bizi ahal izateko. Ze hemen, Zubirin eta Esteribarren, ekonomiaren nolabait funtsa da, bertan dagoen magnesitas fabrika, ezta? Eta gero ja sasoiko turismoa, ezta? Urtean zehar bizi ahal izateko aukera bakarra, zein da? Fabrika hori momentuz zuek horren kontra nolabait egin nahi duzu eta beste aukera batzuk eman bertako biztanleriari, ezta? Kontra ez da ere, baina beste aukera batzuk izatea, azkenan hori da. Eta bada espada edozen momentutan, mendikan alde egingo balute, beste aukera batzuk izatea, ez? Kalean ez geratzeko nolabait esateko, hori da, badukagu beste baiaratan gertatutakoaren adibide, Agoitzen gertatu bezala Gamesakin, eta badago jendea eta hortan lan egin nahi duna, baina bertako beste jende asko, beste arlo batzutan lan egin nahi duna, ez? Eta zera, beste puntu bat ere jorratu nahi dut, Destino Esteribar deiturikoa, ez da? Hori da, Zuek jasangarritasun hau bultzatzeko, nolabait guzti hau sustatzeko eta urte osoan zeharreko bizitza Ibarrean sortzeko, Destino Esteribar sortu duzu, ez da? Edo aurrera eramaten ari zarete. Destino Esteribar bada digitalki Nafarbasoaren zabaltzeko modua. Badakigu gaur egun sare sozialak asko lantzen diela, eta orduan horretarako bai Instagram, Facebook eta webgunea sortu dugu. Azkenan horren bidez erakutsi nahi duguna da kanpoko jendeari Esteribarrek ematen ditun aukera, esperientzi desberdinak eta beraiek Ibarra ezagutu dezaten. Eta nolabaitean laguntzen ari zarete, azkenean suposatzen dut, ez dakit hemen turismoarekin erlazionatutako tokiren bat edo komertzioren bat daukaten pertsonak adinekoak izan dagian ez dakitela erabiltzen sare sozialak edo tresnarik ez dakatela, zuek funtzio hori ere nolabait egiten duzu, ezta? Hori da gehien bat, eta ja ez adinagatikan, baizik eta beraiek baitare bere lanan buru belarri daudelakoz, eta askotan igual enpresa edo estatu txikiak dira. Orduan ez daukagu denbora beste gai hori jorratu ahal izateko edo lantzeko, ez? Eta orduan guk egiten duguna elkartari olako lana eman eta jendeak hola ezagutu dezan, ez? Bertako gauzak. Eta momentuz hasier nola doa zuen lana? Jasangarritasun hau sustatzea, hemen urte osoko dinamika bat sortzea, ze puntutan zaudete orain, zein da egoera? Egia esan oso pozik gaude, oso denbora gutxi daramagu sare sozialak lantzen eta
eta jendea, bauzkagu jarraitzaile ugari, ez? Eta, influencerrak zareteia. Bueno, saiatu nahiko genuke, ez? Baina azkenan, saiatzen gara, ez bakarrik gehien bat Instagramen askotan bada, argazkiak egitea eta guk pizkat haratago eraman nahi dugu, eta orduan askotan saiatzen gara, bai patrimonio ondarea, historia pizkat azaldu, eta horren bidez, bai bertako jendea, bai kanpoko jendea, zerbait gehiago baldin badaki, guk horrekin pozik, ez? Eta adibidez, horren adibide, hori galdetu nahi nizun, bai. Hemengo zubia, ez? Hemendikan sartzen dira erromes guztiak, zubiri bada Donejako bidearen bukaerako herria, eta, hemengo historia bertakoi eta bai kanpotarrei pizkat azaltzea, ez? Eta urte honetarako, itxiera perimetralak kendu eginda, ostalaritzaren egoerak ere pixka bat hobera egiten ari du, uda honetarako ze aurre ikuspen daukazue? Aurre ikuspen oso ona, eta oso baikor gaude. Dena den, landu nahi dugu, pizkat zuhurrak izan nahi dugu hortan, eta gehien bat, bai neurriak eta mantendu. Gaur egun, jende asko txertoa jaso du, baina oraindik badago jende asko, pizkat beldurrakin da bilela, ez? Eta bertako biztanleria, gehien bat, bai bizitari eta bertako biztanlerien arteko elkar ulermena esan dadila, ez? Aurten neguan ikusi dugu toki guztitan arazo batzuk egon direla, azkenan jendea hirietatik atea gara, zuzenan mendira, eta batzutan ez dugu gauzak ondo egin, eta horretan lanean gaude, ez? Gogoekin arituko zarete, ez da? Egongo zarete jendea ona... Eta gehien bat ostatuek, ez? Pizkat argia ikus dezaten, ez? Azkenan oso urte txarrak izan dira beraientzat, egunero fakturak eta ordaindu behar dituzte, eta diru sarrerak ez baldin badauzkate, zaila da olako egorari aurre egitea. Baina, gutxienez lehen esan diazu Bizkaiako pertsona bat etorri zela, Austriako pare bat ere, hori suposatuz seinale ona dela zuentzat, ez da? Gainera, ez bakarrik estatu mailako jendea etortzea, baizik eta Europako jente internazionala etortzea, ez da? Hori da, bai. Azkenan, hortan lanean gaude, ez? Alik eta jende gehien ezagutu dezala Ibar hau, azkenan gaur egun jendeak Nafarroan ezagutzen duna bada Orreaga, Bardeak, Lizarra eta Baztan aldea, ez? Eta oso ondo dago, eta guk nahi duguna da gure bizitariak Nafarro osoa ezagutu dezaten. Baina askotan eta gehien bat gaurko egoerakin, Esteribarrek aukera ematen du toki edo helmuga turistiko seguru bat izatea, ez? Esteribar mapan jartzen ari zarete. Bai, eta oso gertu gaude hemendikan, eta 40 ordu beteko kotxeko ibilbideakin Nafarroko edozein tokitan egon gaitezke, ez? Bai. Jendeak jakin dezala, Nafarroan toki hain ikaragarri hau daukazuela, gainera haudan bizikletaz ibiltzeko fresko egongo direla esan bezala, ezta? Ez beste leku batzuetan bezala. Mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik eta mila esker ere egiten duzuen lan hain garrantzitsuarengatik. Beraz, munduko sorte guztia opa dizuegu uda honekin, espero dugu benetan ona izatea, eta zoritxarrez jasan ditugun kalte guztiak nolabait pixka bat pairatzea, ezta? Bai, azkenan olako goratan eta Nafar basoa elkartan pentsatzen dugun bezala, olako egoerak aurrera pausu emateko momentu polita da. Egoera saietan ideia hoberenak sortarazteko momentua emate dute, eta hortan gaude. Krisi garaiak berritzeko aukerak ere dira, eta adibiderik onena zuen kasua da. Hori da, bai. Beraz, esan bezala, mila esker hasier eta sorte hon. Oso ondo izan. Eskerrik asko. Aio, zaindu. Agur. Bukatu da gure egitekoa Zubirin. Oso pozikoaz, herri hau, baina batez ere bertako jendea eta haien istorioa ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, besarka handia bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio!
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.